Fase politikoaren oinarrizko lanabesa prozesu demokratikoa da. Eta berau abiaraztea ezker abertzalearen alde bakarreko erabakia da. Prozesu demokratikoa aldaketa politikoa eta soziala irabazteko ezker abertzalearen apostu estrategikoa da. Konponbide demokratikorako prozesuaren erreferentzia bakarra bide baketsu eta demokratikoetatik adierazitako herri borondatea da. Prozesu demokratikoaren baitan indar politikoen arteko elkarrizketak herritarrek berretzi beharreko akordio politiko erabakigarria izan behar du helburu. Ondoriozko akordioak proiektu politiko guztiak baldintza berdinetan eta inongo indarkeriarik edo esku hartzerik gabe defendatu alizatea ez ezik, gauzatu alizatea ere bermatu beharko da. Prozesu politiko baketsu eta demokratikoaren alde ageriko jarrera berresten dugu. Demokrazia barneratzailea eraikiz euskal jendarteak aske eta inolako injerentziari gabe bere etorkizuna erabaki dezan. Ezker Abertzalearen barne eztabaidaren hasiera garaikoa izan zen agerraldi hura. 2009ko azaroaren 14koa. Altsasun egin zuten. Estrategia berriaren oinarriak jartzen hasia zen. Prozesu demokratikoa, alde bakarreko erabakia, indarkeriarik eza, bide baketsuak eta politikoak, konponbidea, indar metaketa, aldaketa politikoa, aipatzen zituen Ezker Abertzaleak ordurako. 2010ko otsailean jo zuen bukatutzat barne eztabaida, zutik adierazpena plazaratuta. Rufi Etxeberria Ezker Abertzaleako kidea agiriaz mintzatu zen handik egun gutxira Berria telebistan, esan ala saioan. Besteak beste, zutikek indarkeria zioena zehaztu zuen. Fase berriak, estrategia eta lanabes berriak eskatzen dituela dio Ezker Abertzalearen ebazpenak. Esan ote du, zehazki, borroka armatuaren jarduerak ez daukala tokirik fase berri honetan? Bai, eztabaidak ondorio bat, ondorio argiak utzi ditu, eta ondorio argi horien baitan esaten da aurrera begira indarmetaketak duen garrantzia, orain artean izan badu aurrera begira izango duen garrantzia, eta indarmetaketa horri begira Ezker Abertzaleak erabili behar dituen jardun mota guztiek horren mesedetan, horren zerbitzura egon behar dutela. Eta prozesu demokratiko hori garatzeko esaten da inolako indarkeriarik gabe garatu behar dela. Eta hori esaten dugunean esan nahi dugu inolako indarkeriarik gabe. Hau da, ez etaren jardun armaturikan gabe, alegia esaten dugu, baina eraberean esaten dugu estatuaren indarkeriarik eta eskusartzerik gabe. Beraz, bai, galderari erantzunez, zuzenki egindako galderari erantzunez, prozesu demokratikoak baldintza konkretu batzuk, prozesu demokratikoa garatzeko baldintza konkretu batzuk zehazten ditugu, eta horren baitan, indarkeriarik gabe garatu behar dena plantatzen dugunez, etaren jardun armaturikan gabe plantatzen da. Jesus Egiguren PSko presidenteak azkeneko urtetan makina bat hartu eman izan ditu Ezker Abertzalearekin. Eta iazko udaberrian aitortu zuen ildo politikoaren apustua benetakoa dela, baina zuhurtzia behar zela zioen. Nik uste dut beraiek egin ondoren eta egin dituzten gauzak egin ondoren, benetan dijoaztela, ez da? Nahi dutela sartu, ez dakit. Etapa politiko berri batean Euskadi, eta etapa politiko hortan indarkeriari gabe denak politika egin. Nik uste dut pelota Ezker Abertzalearen teilatuan dagoela, ez da? Eta erabaki nagusienak Ezker Abertzalearen eskuetan daudela. Eta gobernuak zerbait klaru ikusi arte, nik uste dut ez dela arriskauko ezer erabaki importanterik hartzera, alde batetik Partido Popularra dagoelako, beste aldetik jendea oso deskonfiantza handia daukalako, gobernuak gauza hauetan zerbait egiten hasten dauden, eta nik uste dut erabakiak eta batasuna hartu beharko dituztela, eta erabaki horiek hartzen dituztean, nik uste dut euskal instituzioetatik egin beharko duguna da lagundu prozesu horri. 2010ko udaberrian bertan Brian Currin abokatu Hego Afrikarrak nazioarteko izen handiko 21 begiralek babestutako ekimena aurkeztu zuen Europako Parlamentuan. Bruselako adierazpena.
Sinatzaileetari zueten iraunkorra, alde bakarrekoa eta egiaztagarria eskatu zioten, eta Espainiako gobernuari neurriko erantzun bat emateko. Baikor agertu zen Kurrin berrian udazkenean. Once ETA has declared a permanent, verifiable ceasefire, that we might well see a change in strategy and approach coming from Madrid. Well, the group will only start working once ETA has declared a permanent, verifiable ceasefire. Azkeneko urtebete pasa honetan ere, ordea, izan dira gertaera lazgarriak. Esaterako, Jon Anza euskal militantea hilda agertu zen Frantzian, hainbat hilabetez desagertuta egon ostean. Espainiako estatuak ez du etenik egin, eta atxiloketa ugari egin du. Udalbiltzaren aurkako epaiketara egin du. Eskubide zibil eta politikoen aldeko manifestazioak debekatu ditu. Etak berriz, Paris ondoan, Frantziako polizia bat hil zuen, gogoz kontra erakunde armatuaren arabera. Dena dela, hainbat eragilek aurrera pausoak ematen segitu zuten. Hala, Etak 2010ko irailaren 5ean albiste garrantzitsua eman zuen. Eraso ekintza armaturik ez egiteko erabaki hartua zuela. Borrokari tinko utzi dio Etak eta oro har ezker abertzaleak. Eta ordainsaria ez da nola nahikoa izaten ari. Larrutik ordaintzen ari gara. Tortura, espetxea, erbestea eta baita heriotzarekin ere. Baina borrokalatzaren lorpena izan da Euskal Herriak bizirik irautea. Etorkizun aske eraikitzeko aukera zabalik izatea. Euskal Herria une garrantzitsu baten aurrean aurkitzen da aspaldi honetan, bide gurutzean. Urtetako borrokak baldintza politiko berriak erain ditu. Marko autonomikoa agorturik, aldaketa politikoa gauzatzeko unea heldu zaio Euskal Herriari. Eta gatazkaren konponbide demokratikoarekiko konpromisoan berresten da. Elkarrizketa eta negoziazioaren bidez Euskal Herritarrok gure etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko prozesu demokratikoarekiko konpromisoan. Etak jakinarazten du, hilabete batzuk direla, eraso ekintza armaturik ez burutzeko erabakia hartu zuela. Handik 20 egunera heldu zen Gernikako akordioa, irailaren 25ean. Bakebidean, aterabide demokratikoen akordioa, izeneko agiria sinatu zuten politikak gizarte eta sindikatuen arloko 28 iragilek. Ezker Abertzaleak, Aralarrek, EAK, Alternatibak, Abertzaleen Batasunak, Labek, Etari eta Espainiako gobernuari pausoak emateko eskatu zieten. Eta nazioarteko komunitateak egiaztatzeko moduko zueten iraunkorra eta alde bakarrekoa aldarrikatzea. Jarduera armatua behin betiko usteko borondatearen erakusle gisa. Eskubide zibil eta politiko guztien aitortza, proiektu politiko guztien jarduera eta garapena onartuz, euskal preso politikoen aurka aplikatzen den espetxe politika etetea. Unea oso garrantzitsua zen, berritzailea, eta Pello Urizar EAko idazkari nagusia, Patxi Zabaleta Aralargo koordinatzaile nagusia, Rufi Etxeberria Ezker Abertzaleko kidea eta Joseba Egibar EAJko Gipuzko buru batzarreko buru alkartu zituen berriak egoera politikoaz hitz egiteko. Tartean, Gernikako akordioa izan zuten hizpide. Gernikan sinatutakoak argi eta garbi uzten duela, momentu honetan gehiengo zabal batek argi daukala prozesu baten sartuta gaudela, prozesu horretarako minimo batzuk behar diala, eta prozesu horrek etorkizunean pauso batzuk emango dituela. Oso garrantzitsua da. Gainera, uste dugu akordio hori ideologikoki ongi lotua dagoela, gotortua dagoela, eta bere edukiak iraun dezakela eta ekar dezakela egoera berri bat, eta ekarriko duela gainera, inoiz baino itxaropensuago gaudegu. Nolabait esateko, Gernikako akordioak ibilbide horri bat jasotzen du bere baitan, horregatik eta zentzu horretan izanen da etorkizuneko euskal politika gintzan, bake eta normalizazio politikora zuzendutako prozesu guzti horretako iparrorra. Gernikako adierazpen edo akordio horrek, nik uste balio duela Ezker Abertzaleak behintzat bere hortan bide horri mantentzen duen aurrean. Jardun nahi dutenak aurrea
Eusko Alderdi Jeltzalea ez da sartu Gernikako akordioan eta etari exigentzia handiago egin dio. Ezker Abertzaleak bere papera bete dezakeela aitortuz ordea. Guk mezu bat helarazi egin nahi diogu behin eta berriro etari, eta da behin betiko bertan bera uztearena. Behin betiko hori egiteko prest dago 51 urteren bueltan ezer lortu gabe, oso zaila da horretarako prest egotea, urratz hori emateko prest egotea, baina bereiztu egiten dugu, batetik eta da, eta bestetik politikan jardun nahi duen Ezker Abertzalea, eta etak ez baldin badu egiten, Ezker Abertzaleak egin dezake bere ibilbidea. Ezker Abertzaleak 2009ko azaroan iragarritako alde bakarreko erabaki eta bide horretan pausoak ematen jarraitu du. Eta 2010ko azaroan jakinarazi zuen alderdi berria sortzeko estatutuak aurkeztuko dituela. Proiektu berri honek soilik bide politiko eta demokratikoekiko erakutsi behar duen konpromisoa, tinkoa eta zalantzarik gabea izan behar du. Eta ez du egon behar egoeraren araberako gertaeren edo aldagai taktikoen menpe. Eta beraz, helburu politikoen lorpenerako indarkeriaren erabilpena edo erabilpenaren mehatxua errefuxiatu behar du. Argi geratzen da beraz, defenditzen dugun proiektu politiko eta antolakunde berri honen estrategia independentista eta sozialista baitan ez dagoela indarkeriazko mehatxuarentzat inongo tarterik. Horrezaz gain, jakinerazi nahi dizuegu, datozen asteetan legeztatzera zuzendutako tramitei ekingo zaiola. Eta horrela, estatutuak aurkeztuko direla. Zentzu honetan, alderdi legearen izaera antidemokratikoaren eta bere erabilpen politiko eta arbitrarioaren valorazio kritikoarekin batera, estatutu horiek aipaturiko legearen eskakizunak jarraituz osatuko direla ere adierazten dugu. Patxi López Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ere aitortu du Ezker Abertzaleak pausoak eman dituela, baina gehiago eskatzen dizkio. Yo he reconocido permanentemente que hay pasos en la buena dirección, que efectivamente manifiesta la propia Izquierda Abertzale su voluntad de recorrer el camino hacia la política y hacia la integración en democracia. Y la legalidad no se sustancia solo en la presentación de unos estatutos, se sustancia fundamentalmente en la voluntad absolutamente clara de alejarse de la violencia, de rechazar la violencia y de trabajar para que la violencia desaparezca. ¿Por qué tenemos que esperar a que haya un atentado para que la Izquierda Abertzale rechace claramente la propia existencia de una banda terrorista que no puede condicionar la vida política ni la vida social en este país? En el acuerdo de Gernika se le pide a ETA una declaración unilateral de alto el fuego verificable y luego hay 14 exigencias al Estado de Derecho en su conjunto, ¿no? Y sin embargo una cosa que es de manual, que es pedir la desaparición de la violencia en este país definitivamente y por lo tanto la propia existencia, la desaparición de la propia banda terrorista que provoca esa violencia no se pide. ¿Por qué? Creo que la pelota sigue estando en el tejado de la Izquierda Abertzale, que efectivamente se han empezado a recorrer el camino, ojalá 2011 sea un año en el que lo recorran definitivamente. Ojalá ellos nos demuestren a los demás que esta vez la apuesta va en serio. Etaren oraingo iragarpenaren ondoren, zein izan daitezke hurrengo urratsak? Ezker Abertzalearen legeztatzea izan daiteke bat, euskal presoen eta gaia beste bat. Herrian Kurrinek eta Iñigo Urkulluk azken horrek garrantzia ematen diote. So I think that there is an opportunity to create some confidence and build some confidence and create some confidence building measures through dealing with the prisoner issue. Bada, mundu bat hor errefuxiatuak eta deportatuak eta direna mundu horretan eta bergizartearen alorrean eta baita espetxetako
bergizarteratze prozesu bat izan beharko balitz, behin eman beharreko urratsak eman eta gero, hor badira, Europan zehar diru laguntza programak izan daitezkenak guzti hau bideratu egin alizateko.